Denbora bat, ez hemen duzuen, 6 korte. Bueno, lasai, horrek ez da badiota. Aikai uste maiozen horren nabaitzen ere, ondikan luze dihoen joku bat da. Lehenko azon, garrantzia hemen. Egun notiziago. Errestu eta Jesuz. Horretu barrokoan eta Jesuz bixi. Gauza bera ere. Joni. Zelai. Hirugarrena. Urra, ez da bat. Biura baino ondo. Kortea zabaletik, arazoak izateko, gaztek egiten nahi den kortea, buelta hartu. Pare xamarra. Hartu dute aurreneko. Eureko golaren aurrean harik eta bukatzako gol horrei 25 jasoaldi emango dizkio 2005 kilo eta dagoeneko 2005 jasua ditu 4.000 kilo ez dago batere gaitzi dago baterako Pare, apa, aurreneko gurrean. Ez daude gazte markatzeko. Ezkora irtena de ikustezue. Eta botadu, 25 jasoaldi. 16 kiloko altuiarekin. Hori da hori. Eta posten zendakoan, gero gaztea, lanean. Arto txiki batzuk joritzek izatikunak. Hausen landarki eguneko golarekin, gol jasoaldi. Lanean hasitaren. Hasitura bigarren egurrean gazte. Hasi. Bueno, eskolari itxan da. Zantzima segundure gaurretik dira gazteak. Eta ea. Bigarren egur honetan ze gertatzen da. Ikusten dezien bezala aizkora irtena apurtuko joritze. Eta horrein. Eta horrekin bintzak aurreko egunean ezin aritu gehiago. Adarkako bate erdikaldean. Iurri eta Zelairi ongitu zaiena. Zelai pasatuko duena. Batere egur biuna gaur hona ekarritzakoa. Eta gazteak hartu dute bigarren aldean. Pare xamar. Bigarren honetan. Gurei ezpeleta Joritz hor da hartuta bere bigarreneko azken txampan barruko lanetan kortea ondo eraman badute orduatu bukaera ordu bigarren aurrea gazte
ikunarekin beste hota oskoak. Hau teknika Carlosek dapana. Toco en 24 segundos por debajo de un segundo, prácticamente un segundo cada toque. Y es Agustín Landarbide el que está trabajando con la bola de 5 kilos. Realiza la tanda de 5 alzadas para el relevo a Ernesto. Mientras tanto los jóvenes ya van en su tercer tronco. 6. Horri aurre iparko dio, Pauzko Zadarrekin esaten dio Joritzi, zaur ditzu ez zenolako adarkakoa, gazten hirugarrenei. Egur horretan. Buru belarri orain, zelai bigarren alanean eta buru belarri guztia eman behar, gaztei aurre hartzeko. Ez da komeni, egun berean bi aldiz, semearen aurka galtzea. Veteranoak pixka eta horretio baino, arrokeri ondirik gabe, 5 segundure buelta, sartzen dira hemen danak. Mira macho.